Etxegabetzei aurre egiteko neurriei esker, 120.000 lagunek etxea galduko ez dutela esan du ekonomia ministroak, lehenago 600.000 izango zirela esan bazuen ere. Egoera dramatikoenei larrialdiko irtenbidea ematea dela helburua esan dute Guindosek, eta privilegioak ekidin behar direla. No convertir el crédito o el acceso a la vivienda en un privilegio. Oposizioko alderdi gehienek gogora ekarri dituzten milaka familiek bizi duten drama eta bere buruaz beste egiten dutenen kasuak. Eta gobernuaren neurriak nahikoak ez direla salatu dute eta kaltetu gehienak kanpo geratzen direla. Han sido tan restrictivos que realmente las dejan sin contenido. Eusko Alderdi Jeltzaleak alternatiba dagoela esan du eta banketxeen inplikazioan nahitaezkoa dela. La propia BBK emplea recursos de su obra social. Kalean desjabetzeak eragozten dituztenen zeregina goraipatu du Amaiurrek eta suizidioen ardura banketxeena eta gobernuarena dela salatu du. Responsable que ayer mismo en Donestebe, en Nafarroa, en mi tierra, una persona, Manuel Reguera, se suicidara. Geroa baik ere dolumina azaldu du atzoko kasuagatik. Trasladar el pésame de todos nosotros, porque no hemos sabido responder a este... Eta lege aldatzea nahitaezkoa jo du, dekretua aurrera aterako da PPren eta UPyDren botoekin. Gero lege dekretu modura tramitatuko da eta ekonomia ministroak eskua luzatu die alderdiei akordioetara iristeko.